Desde el puente romano de Tres Puentes, subir por Custodia hasta el alto de la Cucheta. Coronar Oteros de 1038 metros, luego Lorricho de 1027 metros, parada para almorzar en Casasquegui, bajada por la Ordeta hasta Cotalde, de ahí desvío en Curzarán hasta Tres Puentes. Erlojuaren orantzak geldi ezin ontan gogora ekarri ditut nire ondora Ustekabe zelkaren zigon aterpeura bezalako momentuak nostalgia Iraganeko ume txikia Itzuliko ez den inozentzia Behin esan zenidan arrazoi zenuen aro bakoitza aztezina dela Izango naiz une berrien zain esperoak izango naiz aro berria da izango naiz une berrien zain esperoak izango naiz Erlojuaren orantzak geldi ezin ontan gogora ekarri ditut
bezarkara eman zigun aterpe hura, bezalako momentuak nostalgia. Iraganeko ume txikia, itzuliko ez den inozentzia. Behin esan zenidan arrazoi zenuen, aro bakoitza azten zinatela.